Martínez jatetxia. Bueno, jendia jakiteko ni bakin nunda hon, baina kontatu jendia inunda hon. Ba, bueno, hor gare plazan frenten, erdin. Ordizin. Bai, plazan frenten, Elizan ondon, oida, betiko etxe bat, eta urte pila darren ezkugan, hasi eske, bueno, ez da... Urte pila, eunda hoita mairu, hoide marka hi. Bai. Hoide marka. Zenek hasi zilan historia guztia? Ba, nire birraitona, nik usten beak erosi zula ja etxea eta guzti, itxasondotik etorrita, eta haiek egiten zuten han komerzio bino solako zerbait. Orduan, harrek zan... Ni ikusita aktas notariales eta olako gauzak de oficio fondista. Bai. Orduan, kozineroi eta fondako lan egiten zuena, fondista egiten zuten, hori nik uste frantzitik etorritakoa. Eta, bueno, harrek hasi zan harrekin. Almacén de vinos, tal. Bai, lehenoko benta horiek bezala danetik zehon horietako bat, ez da? Eta gero buelta handi bat nire atxona eman zion, atxona Gregorio, harrek eman zion buelta... etxeri, obra bat egin zon, guain dela ez dakit zen maruten, baina kriston obra egin zon etxen, ja sukaldea definitu zon, kafeteri bat, denda bat, eta horraz izan, izan sifoia, gasolina ere saltzen zen, denetatik. Hori ezagutu zuzuk, o zuk nola ezagutu zuia? Nik honekin hasiko nahiz, o... Bai, ekin. Eta zuk nola ezagutu zuia, jatetxia? Zu adibes gazte zinean nola zan? Nik han jaiota, eta, beti segiatzen, eta denok, han lan eiken. Beti zeo zeiteko, ez da? Beti zeo zeiteko, hauek harria, man, botellero bezala han ibili, eta... Hola, zinituan iraitakin kasko kateatzen, botella zarrak ustute. Ni dauket argazki bat, han etxen, kamera batekin, behak ekarrizian, Benita, behak ekarrizian argazki, eta ni dauket hola, mostradure honean eta begi eta burua bakarrik ikusten zait hola txiki inda. Osea, antxe huelta get txikitatik. Bai. Ondo. Ja, noiz hartu zenun zugia lekukoa? Noiz izan zan zure... Guain dela, nik uste, ia hoita urte, hola. 25 urte, ja, hasi zela eta hartu dezula lekukoa. Ni sukaldaritzako eskolan egon nintzen, han klasek ematen 11 urte hola, eta handik ja, honea... Osa, zeuk klasek ematen hasi zinen. Bai. Han ikasi nuen, eta gero deitu ziaten, nahi nuen, eta, proba iteko hasi nintzen, eta bakik, gero... Eta baleko aitzanez, lanea, ez da? Bai, gero ama jubilatu zan, zengo deu, dauta bestea, animatuko nahi zauntza jutea, eta... Eta hartu zen duen lekukua, eta martxan jarri zinean, eta gaur arte.